da traicionera bat. Esan geben, zatik ez duken biopiken inguruan, ze dau erdi obsesionauta... Ez esan. Eta Txumi inteligencia está de viaje. Scott Hunter. Baina, bueno, Txomin, eski hauken duen bebe, bai. Eski gisa da. Nik alkoeatu dute gazteleraz... Hilin behar dela. Biopik bat nahi dau. Este el billar. Eso es ningún derecho dan agurote. Este el billar. Está de viaje. Ojalá. A ver, o sea, ojalá benetan, Tengo que impedir esta boda. Eta unien intzailetik nahiko pelikulero izenaz. Bai. No sé que esan. Nekane, morbosa. Ba, nik ez dakit. Neria izango esan uste oso pelikula kontemplatiboa. Bai. Ola paisaje askokin. Zuria izango zen, bai. Eta utzune ola begira egoteko denpora askokin, eta hola. Oin, uste pila bat Ana Obregon bere gaztaruan, igual zure papela ingo bela. Segoten da, bera, laguntzaile pare bat, edo, ui, makua. Zaten zaldi izan duzu hori. Ui, ama, txemata aldiz izan duzu zure bizitzan. Biopikerako da, notak hartzeko. Bizitzak bai emoten dau, kamaria fijo utzi eta gertatzen dian gauzak hor gertatzia. Bai, ez da zebe gertatzen. Boom. En fin. Bueno, kaixo. Epa. Zer moduz? Ondo? Ematen dudan garela ja, baina ez. Bai, jazialako ja Cristian Berua, Sandalia, bueno, zu, ez? Ni ez, da Imanol bez, Zaiatu da. Minor zedia, albarkak lotzeko moduak, Nikola lotzen du beti. Bai? Bai. Baina karreo kamiseta bat oso divertidu, izan biarra dago, konturatu naizela. Aparte koloria, pixkatola alaixa. Bueno, alaixa ez da intza. Gorrixa da koloria. Koloria bai. Hori kolorea alaixa. Baina dibujua, ez da ikusten dan pantalla. Ikusiko da, txakur bada. A ver, kirola, etxotez. Txakur bada. Bastante divertida da, Bai. Askotan ez da jende izpilu badala. Baina, bueno. Ostras, banal. Ikusten, eska azkenian... Txomi jandozu. Bai, azken aldizan, bai. Oso ondo, eso jarraitu alkarrekin sartzen, Imanol, Txomin espiritua... Txomin espiritua. Vale. Bueno, horren ingu aurrera berba. Bueno, nuntik hasiko gara. Biopiketatik edo ikusi duen pelikula. Ni daukat galdera basei biteko. Biopikak. Eta gustoko baten biopikan zatizan bukaeran erantzutia. Vale, ados. Vale, baina gero ingo dugu. Bai, baina egoen botatzu galderia, eta horazio dakatzue. Eta gero erantzue. Bai, guztu bakitela zeinan galderia, segupe galdera berdina pentsau geben. Bai. Zuen bizitzai buruzko biopik bat. Itekota, zein izango zeinak. Zuzendarixa. Berak aktoria. Zuzendarixa Almodóvar. Ez que gainera divertido izango zen. Zure bizitzia? Hombre, barkatu. Zeukiko eben? Drama eta komedia. Bai. Eta sexua biada, Eta gero, ekuiko zeban oso soinu banda politxa. Eta dana kolorinak, eta eski gainera super drama. Bale, barkatu. Claro. Barkatu, eskarri gerantzun. Nik noian esatea, neria esan, ze generoetako izango litzake, azteko tabein zuen biopika, eta ze aktu. Bueno, hori dana bukaeran. Eta ze genero izango zan ere biopika? Txomin? Bueno, pues igual genero bat ezin jauna munduan ikusi. Porno esan dondik, baina... Básicamente. No por. No por, bai, no por. A ver, bueno, hori da de cachondeo. Bueno, hori gero ingo borren danan inguruan berba. Ai, vale. Jo, biopika ez da gai errexa, Joe, ban... Hortik biopiketatik hasiko. Bai. Zegaitxik, esango dugu, ontsen estrena bia dela Michael Jacksonen biopika. Zerako bildurra eta zerako guak, bi gauza batean. Bai, nei, eske, hoixen noian komentia, neri biopikak, genero moduan, genero askotako izaria, baina biopikak izaera moduan, dauz pertsona ezagunenak eta ez ezagunenak. Pertsona ezagunenak eta sobre todo musikalak balin badia, muten dauztai pereza bat. Ja, baina gero hor ikusi bia da zein dauen atzian. Zezuk guztu zu Queenen biopika, Bohemian Rhapsody, guztu zu The Rocketman, eta batian, obviamente, ez dau atzian Freddie Mercury. Ez, baina dau baina bestian bai dau Elton John, eta nabaitzea dela darzera pulizera. Zu ikusten zu Maricón Perdido edo Miguel Bosen telesaila, eta claro, Neri Bohemian Rhapsody asko gustau jaten, Bai, baina oso ez baina de guztia. Bohemian Rhapsody bai, baina naizta literatura asko egon, iesan inguruko zatixa
Bai. Eta Rocketman da publireportaje bat. Bueno, Rocketmanen begisa da, Mixerisak irakusten diala, Nei egiz esan, baina beti da, errua da bestiena, baina hortik aurrerako danak, eske mutu perezoi bat, eske danak dakoi, eske bakarrik zein falta esako, Marta Sánchez falta esako biopik bat, eske danak dakoi. Marta Sánchez biharto biopik. Bueno, eske kuko zeban, claro, Marta Sánchezek dauka biopik bat audio bihurtuta zeinekin dakoa, Juan Sanguino. Juan Sanguinokin zebala Delirios de Espainiako temporada bat Marta Sánchezen inguruko honek militarrak zerenian... Hombre, soldados del amor. Horren inguruan kontatzen eta... Soldados del amor da basiko nervizitan. Nabil nintzuten, zela da? Los Goyas, no ala gerrari eseko goiak, eta egisa da, oso ondo. Nik gomendatu nebala... Eso está zuen ikaso gertatzen jako gauza bat. Nik gomendatzen badotzo zer... Bueno, baina horren guan gizu eta nik gomendatzen barkatu. Ez que gabitzen men sintonizon, venga, oin gaiau, oin bestia, oin letxuak, oin kroketak. Ez, gailuri garrantzitsua da, zinek esan nahen hemen pelikulat ezin nila ikusi bihar, ze etzauen ondoen ja, eta zukin zozun gauza lehen gauzia da, fan de ikusi. Eta niko dela bostia bete gomendatu nuan serie bat, podcasten eman komentatzea. Eta inoz ez nahikoa eskerra, hori gomendatzea. Eta txominek esan zoztan, eskiztakizi, eskikusi lehen kapitulu eta denen. Eta ontsen zein dago egunero kapitulu igualak ikusten, behin da berriz, malkuakin hemen. Ez kapituluak. Estena hori. Kapituluen parte konkretu batzuk. Esango dugu Hitet Rivalry. Hitet Rivalry, Más que Rivales. Ontsen dago bera jaiporrekin eta ni honitzen gabonetan. Nik zabitzen nitzen bere buruei horrekin, Bai. Aurrekoan zapatuan erraleko partidu ikusi zeban, segaitxik. Esaten eben, igual bueno, es que ezin ja adi spoilerra. Horre ezin spoilerra. Uste ya pasau leikel, ya está. Ezin diozu kontau. Oin dago beste tren bat, zein da, memorixa galtzeia gustauko xaten, hau berrez ikusteko ta da. Zera, salvame un momento bat. Está de viaje. Hitet Rivalryko. Edo urtetzen denean zela da. Quiero que me pille esa boda. Quiero que impedir esa boda. Joder. Hau Patiño de repente, ¿qué pasa? Bai, gaina Patiño zubildu ixa da, lagun batek Patiño egin lan sartakin batzun iragarkixa egiten. Bai, jata. Zan San Ignacio? Bueno, ez dakit. Kontua zan, beha zan produzinua egiten daulan, eta bere lanetako bazan, Patiño hartuko txian Bilbon, eta Donosti iragarriz, Donostin grauzan anuntzi hori. Eta itxuraz Patiño zubildu ixa da, eta gainera urteratzulen hau edo, kotxe aksidenti bat eukizauen, eta azortziozua, 60 eta bueno, tarrazo biela, bauzko trenen bezala, basia jorduta erdi edo. Bueno, noian era. Inoz memoixa galtzen malin badu, guztoko xaten memoixa galtzeia, Hitet Rivalryko 5. kapituluko bukaeria ikusteko. Ez duzu ikusi? Ez que ez dakizu zeri buruz dan, ikusi eta gero ingu berba. Posten etxomin, zuk ikusi zan hau dana, ni oindala lauia etola neuan, nire Instagram oso eta TikTok oso hori zan, oin berriz, ze ontsen ja bialtzuzta bera gauzak eta ja, txek ikusitxeko eta da. Baina, bueno, nik esan bian eman helen biopikena dala, konturatu nahizela asko gustatzen jatela biopikak, baina ez pelikulak. Gustatzen jat, uste dut, seriak eta ez pertsona famosuena. Igual... Ni hortan zurekin ados nau. Seriak ez. Personajiak, zela ez eta jako, mitifikau indien personajienak. Eta lurreak artetuenak edo mantentzen da izan ekenek igual un asesino en serie perfectamente, edo Jeffrey Dahmer izan moduan, edo igual behi personaje publikoak edo mediatikoak izan dienak, baina ez dienak igual kantantiak edo aktoriak edo ez da gizar esplikau. Eta horren ninguan, olako seriak asko gustatzen. La Pantoja bai? La Pantoja ez dakit ez dut ikusi. Ez badau, baina que gustote inebella, debekatu inebella emitikia. Bai, baina horrego giza biene gora berak, Baina bai, eta batez ez serie luziak. Dauen pertsona baten biopika egin bale baduzu, pertsona horrek azken erabakisadako horretan. Etzaren eukibiako zorduan, ez, publireportaje batera goiatz? Karo, eta zer dia... Zertan dakau argiluna gure bizitzen? Biopik geixenak zer dia, biziri dauzen pertsonenak. Publireportajiak. Bai, eta gero aparte bebai zebiatzen abamorgoa. Ez que Whitney Houston, eta Franklin, honek zela dia, Bruce Springsteen, Uncompleted, no zela zan. Tina Turner. Timothy Chalameten... Etxik beti komentau tipo... Bueno, Uncompleted non, Bob Dylan bideo. Baina, edo ikusi, azkeneko pelikulan, biopik tankera ukan peli bada, Marty Supreme, baina gero,
ez da. Ja, nik ez dut ikusi. Bueno, oso abia puntua da, oso. Segaina, biopikien kasuan, izaleikie, helburua bizitza, pertsona horren bizitza osua kontaikia, momentu bat beste, edo pasarte batetan oinarritzia, ez? Hori da beste... Eta Michaelekin hori egiten dago, Michaelekin hasieran sanasmoa bat, hasieran sanasmoa beste gauza ilun horrein ilun. Eta zinik momentu baimena hori txeko. Eurek? Ba, euen familixiak eukan baimena, baina, claro, ezin ebein zeatik, oindala 20 urte, oindala 40 urte, sinatu ebein akordio miliona iso baten arabera, Michael Jackson eta bere ustezko biktimiak klausulan, eulako sartuta, ezin zala gai hori aipatu. Eta hori konturatu ziren jabein grabauta huela. Osea que... Eta berri zinzeben, berri grabauta. Haze, karo, zuk ez zukusi klipori. Michaelen bizitzia ezin ja txuritu orduan. Faltada seria, Barkatu? Ze serie, Faltada seria. Nik ez faltada seria, zin juia berba, hitel ribalrin inguruan. Ez da faltada, bere bizitzeko zi. Nik horregaitxik izaten dut, ez dakit daukaten gogoa ikusteko pelikula hori. Zenik, behitu, egixetan motzuet morbo gaitxik ikustat askotan, Bueno, ez da eskotan, baina bai da... Nik horregatik aukeratu duten biopika oso biopik arrarua da. Eta horregatik hasiko zara zu komentik. Bai. Venga, bai. Uy, qué sorpresa. Zeren gura. Venga. Bueno, ni ekarri dut 2004ko pelikula bat, El hundimiento, zera da? Alemanes. Die Hundertag. Der Undentag. Es que son hecho. Es Untergang, barkatu, der Untergang. Que idiomas querida. Ez dakitzu, ondo ikin dauen edo. Baina azentua bai. Berde jat, no? Undertag. Oida, beste momentu bat. Idiomas querida. Eta txumi inteligencia está de viaje. Bueno, jarrai jo mesedes. Bai. Banoia, Ui. Banoia. Bueno, kasu hontan, beti izan du, pertsonak, eta eskaja sartu erlijio kontuetan, baina azkenengo aita santu eta santu danek eroen biopika. Espada Francisco da Benedicto, da Espada Benedicto da Juan Pablo. Francisco badako? Francisco nahez, ondion... Claro, eta hor bezukun, ja... Hor daukau gero, Teresa de Calcuta, alako santu eta santa danen biopikak badauz, eta zera joeten baka geixau, Teresa de Jesus, eta ez dakizen bat. Batzutan nahiko realistak, eta beste batzutan... Bai. Baina beti zen dia, argixan inguruan egondian pertsonaiak, eta ninator justo kontrakora. Bueno, argixan inguruan, bai, jarraitu. Normalian biopik batian ez da pertsona gaizto bat, edo txar bat, edo... Bai, serie askotan, bai. Bai, zenekanek hori komentako gero. Bai, serie bat... Dahmer komentako. Oin bai, Jeffrey Dahmer... Ryan Murphy. Ai, txomin, ezke hauken duen bebe, bai. Ezke gisa da. Nik aukeratu dute gazteleraz... Hilin behadala. Biopik bat nahi dau. Estelbiar. Nik gure derecho dan agurote. Estelbiar. Está de viaje. Ojalá. Ojalá benetan, Bueno, el hundimiento kontatzen da, Hitlerren azkenengo 10 egunak, Berlingo guda hortan, bere bunkerrian sartuta, eta kontauko da bere ikuspuntua eta ingurukuena, zela izateko, orgo testigantza hartzen da, bere sekretari izanako pertsona batena. Billy Burudia hor hartu dianak oinarri bezala, ez da biopik puro bat, ez dakigu benetan, ze puntu arte dauen fikzionauta, ze ez daukau testimonio zuzenik, baina zuzen da isa, Oliver Hirschweigel da, eta, Oliverekin zauna zan, inguruan zeon edo pertsona horrek jasotako informazioa, baita Nurembergo prozesu hortan kondotakoakin, zela baitiko karikatura bat. Horregatik esan dut, biopik zuzen bat ez da, ze ez dauz ekintza zentzu, batzu ez dauz, Lady Di egon zan ordu hontan, ez dakizer, hori dan ez dakigu ze puntu hartan historikua, baina hori dana konta egiten da. Kuriosua da, ze nazioarteko film honenan izendapena lortu zauen, eta urte hartan zeinek irabazi zauen? 2004, Mar Adentrok. Mar Adentrok. Beste biopik bat. Bai. Bez?
Eta hori komentau gura, karo, biopikak aktoriendako dia, atzo kontaien ebide nintzen, 2000 urtetik ona, aktore eta aktore eta emakumezko aktore, onenan... Gizonezko eta emakumezko aktore. Gizonezko eta emakumezko aktore. Jesus, gizonezko eta emakumezko aktore onenan sarixa irabazi daue, 2000tik ona, 11 emakumezko aktore, izan dira biopikingatik. Eta 14 gizonezko aktore onenan Oscar, izan dira biopikingatik baita. Ez que kontu neukidu, adibidez Kandela Peñak esan dau, bere karrera osuan, papelik zaiena Rosario Porto, zala. Ze jendiak basaki xen zein zan. Eta hor dago anekdota bat, ze lehengo egunian, makilla hostian, eta ja berazauen ja karakterizauta, betzeon ondo, Mario bezala inzan, etorri zian medikuak, eta medikuetako bat zan Rosario Porto, benetako Rosario Porto, nil dagoen Rosario Porto horren laguna. Eta Kandela Peña ikusterakoan karakterizauta, isa beharun behar izan zain ospitalera. Eta gisa da, lana itzela dela, baina oso zaila da, karikatura eta realidadian arteko lerro hori ez igarotzia. Baina hori pasekin da zauketan dozunean, biopikan protagonistia. Hombre, claro, bai, ikemozu koloni buruzko biopik bat, baina ez dakik uzerako zan kolon. O personaje batzuk, ez dianak, euskaldunak, edo ez dianak, ez auketan ez duzun gentia. Haibidez, o mediatiko ez dan gentia. Goguan daukat, eta hau, Valenciaga aurkeztu zanean Donostia Zinemaldixan, Aitorrekin, eta, Moriartikuekin berbaiten, eroak behin da berri zain. Oso zaila izan zala, Valenciagan irudi edo mito hori kendu eta pertsonara iristia, ze inok etzaukan argi zelakua zan Valenciaga. Hain zan itxixa, hain zan ertxixa pertsona hori, euren lan izan zala oso zaila, kapa horrei kendu eta ez da iragarki bat. Ez da soilik pertsona hau iten dauena. Osa, mitua kendu eta ekarri pertsona ja hori, ze ziur nao, guk miresten ditugun pertsona asko, eta baketu zini buruz nabien berbaiten, ez diela olakuak. Hor dago pertsona hori. Ontxe konturatu naiz, karo, Moriarty jabe bai, Markokin bebai, behitu Markon... Eta Marko adibidez, bai pentsan isat, Osa, ni Marko enekixen, pertsona horren bizitzia enekixen ez ebez. Baina plantaekin dutzuen moduan, plantekin dutzu pertsona bat, gidoilari batek idatzi eskero badakona ertzorreik edola, baina esan duzu, ostras, bizitza realien olako esan zela, lortu ben ikia ineben dana, olakoa balin basan, eta gero esatuzu, karo, bere izaeria olakoa eizan. Nik ikusi neban elkarrezketa grabauzotzenak lehen hau, ez da gizien bat urte lehen hau, euren asmoa hasiera baten zan dokumental bat itxea. Gero tipua leoparda bebai, segizurra esan zeban, eta orduan ezin izan zen dokumentala, baina bai zeukan grabauta, ez da gizien bat, igual behatzi horretako elkarrezketia. Eta erakuste, etzalde baten erakutzi zen elkarrezketia, eta ikustu zu pelikuli eta hor zelako ze personaje zan, eta zetu zu, bai, eske, perfectamente hau zan. Marko Donostia etorrezan zinemaldixan urte batian, bere bizitzei buruzko biopik edo pelikula bat... Gero azarratu izan horrekin baita, Gero azarratu etzan bere inguruan inako dokumental baten inguruan. Azarratu izan mundu. Baina, berak saldu zeban, berak juntzanien, joan ziren, nora joan behar ziren, untzegoan, nora joan behar ziren. Baina, Katalunian geratu ziren, Moriartikuak eta Marko. Eta geratu ezienean ja lotzeko dan, ez osatzen ja gizurra zan. Berak ja lotuta zeukala dokumental hori, eta ordan honen danen lana izan zen, pikutara juntzala. Eta nik ez dut uste ebiz Marko konartuko zauenik, inotzaina. Nik uste baietz. Ez dau lagatzen Marko gaizki, Bai, baina ez dira hurrian jartzen dau. Berak ez dau gura. Badakit, baina ez dakit. Eta bueltabuaz, gaina Marko gloturia dako Diandertuf horrekin. Diandertuf, dea Untergang. El hundimiento, ondoratzea. Horregatik aukeratu dut el hundimiento, irutzeratelako, ekartzen dauela Hitler bezalako pertsona bat, nahiko lurrera, gainera bere momentuik auskorrenien erakusten dutzu, ja enerbisua jota, itxuraz, Parkinsonetik gertu zeon alako garun arazon batzukin, gainera gero meme bihurtu da, danok ikusi hau, nain, hori kentzen da nien, eta ez dakit zer, ez dakit realak irabazien dau, baina galdu izan balau, seguro batek nain. Markatu, lehendakari izate iztena zenian, lehenoko gauzi izango da, futbola edakatzia. Bai, bialdu dia Pradales avanzadia bezala, baina hurrengo Imanol lehendakari ni izango naz.
Ez hemen. En fin. Orduan, hortan oia. El hundimiento iruditzegat, Bruno Gantz daola, bueno, beti dago ondo, baina zoragarri, balixo dauela historian ziar idatzi dian gauza asko eta gizinak txarrak zorionez pertsona baten beste alde bat erakusteko, bukaera hori erakusteko, ze oso erresa da, Hilderri buruz dakaun imagina da, bere diskursotan, irabazle, gogor, ez. Dao Hilder bat ja, isa desitxuri hauta, ez daukana bere animazio hori, eta irutzegat peli interesgarrixa, zuek esan zinun, ostras, 152 minutu zeluzia. Bueno, 178ko bat be badao. Berzino luzetxua badao. Ez dut ikusi, baina ikusikot eta azteburu baten libronara. Oine txumike botako porruztadia, alemaniz ikustia da... Ikusiko dut, nik jatorrizko hizkuntzan ikusten dut normalia. Kazajos balin badau subtitulo eta kazajos ikusiko dau. Baina... Ez da kazajos, ez da... Esan dut nekanek. Baina esan dut... Ni gomendatu behar duten. Nik hartu bine... Baina esan dut, Margaret Thatcherren lana edo... Zin gomendatu bidozu. Claro, ez dakizu, Baina zin behar ba Javier Giner? Ez. Osa, nik ekarriot, gero, pelikula bat pentsauaz, zuk ikarreko zinula bestia... Ez que, esan zoztan, ekarri benean, nik ekarri benean joa dikto, segaitxik. Irakurretelako... Bai, ez nintzen akorda, baina ez nintzen akorda, komentau izan dugulako podcastian, eta aukatera kurtsa liburua, eta seria, eta itzalitara jundanago, eta Javier Ginerekin bebek alifen juntau. Hau da naia... Eta saludaitera fan. Eta saludatzera jun, eta argazper eskatzera, eta oso gatorra. Ezen esker. Txomini esker. Esker kasko. Eta orduan esanean, komentako tori segisa da, guztu gatela pilo bat. Baina nola, behin komentau neban ja podcasten aurreko denbora aldixan, beste gauzatek arret. Baina ontsen ditza, zein ipasako jaz. Ze gaixa erabaki geben, ze hori besta, ez da traizionera bat. Esan geben, zatik ez duien biopiken inguruan, ze dau erdi obsesionauta... Ez, komentau zuria, nik ero komentakot. Baina hori komentu biduz azkenian? Ez dakit zeren ninguna zabizen. Bai. Txomin, zure lana. Nire lana, bueno, zuk oso personaje historiko ezagun baten inguruko biopik bat ekarri dozu, eta ni justo kontrakoa, baina oso aktore ezagun batekin jakoa. Eta ontsi bertan oso ezaguna bai, baina bueno. Zein? Personaje hori. Pelikula ikusi bozu, ez bozu ikusi, ez, Ja, bueno, gisa da. Ez da euskalduna, ez da... Zenik aukera... Buena berrezan, bai. Zalantza desberdinak uki... Ez dakizin da, nau hemen. Ez dakizu? Bai, abertzela ez duzu jakin bihar, mesede. Zein da txominen aktore preferidua. Aukeran artian. El Renacido, Oppenheimer... El Renacido, Oppenheimer, egun dago eta zazpi ordu, oza, horreki... Baina, aukeratu dut, Erin Brockovich hori. Oh, que sorpresa! Benetan ez dut... Bada, kriston biopika da. Bai, baina nik esatut, Super Julia Roberts. Berdin Jost, balin bada munduko pertsonek antipatikin eske, Berdin Jost? Nik, esautu, nik parien ukina benian, pentsatzen hauen, Anna Scott izango zala, eta da Marta Sánchez. Bueno, Berdin Jost, baina ni nabil biopikan inguruan berbetan. Eta da, bueno, esauketan, kasu honetan da, pertsona arrunt baten bizitza ez arrunta kontatzia, ze kasu honetan Erin Brockovich da... Erin Brockovich da ama eskongabe bat, eta bikote gabe bat, pelikuli azten danean behintzat, ez dako diru aldetik arazo handitxa dako, eta kasualidez bukaketan dau abokatuen bufete batean. Bueno, kasualidades ez da bukatzen, no? Baita ez, bere hasirako asmo ez da. Erin Brockovichen personajia hor, ez zinuke kologoko. Hori da. Bapatian puno hor. Bapatian baina ulertzen da bapatian. Vale. Eta aurre iritzi da nahi kontra inaz, lortzen dau, estatu batuetan bere garaixan egon zan demanda kolektibo handixena enpresa baten kontrakoa irabaztia. Da herri bat, bada buena hainbat gaixotasun, da bertan zentral bat, ez da egiten dagoen momentu honetan zer egiten dagoen, baina txantxikoak hiligien dia, zure estenia, eta... Egisa da. Eta hor da... Ez que parentesi artean... Lehenguzuen artean eskontzek dakarna. Parentesi artean atzo nahi noan eraku ikustia berza, espalde ikusi noan, eta sinitzen ikusten, eta berra mitan lokartu nintzen. Eta gaur ezagatxo minita, zela lokartu zinela, eta... Bada pelikula horretako nik egisa esan, azten ikusten mal,
Pelikulia emoten da bitzela ikusten bali mod, bukaera arte ikusten dut. Engantzau. Hori. Eta hau da horreitak bat, ze gainera, konta egin dutzu, gero ez dakitzu benetan Erin Brockovich-elakoa da, baina Julia Roberts... Bueno, hau, estena batian... Ba, ez fizikamente, bai. Vale. Ez dau komenta, baina Titanic biopic bada. Ez da. Bai. Titanic biopic bada, bai. En fin, sin las chicas francesas. Hori, ez dakitzu, orduan bera da, filtro bariko pertsona bat, hau zabala, baina gero esku zabala baita, eta oso empatikia, eta dauz bi aktore baita, bat benetan dala, existi usana, Albert Finik ikin dauna, dala bere jezian ikin dauna, eta gero dau Aaron Eckhart 2000 urtean en su máximo esplendor pertsona moduan. Eta da, hori, entretenigarri xetan ikustot, nei olako biopika guztien izat, eta Oskarra irabazi zeba. Eta Oskarra irabazi ben, behorrek. Eta honez behira, eta kuriosidade bat, ze zuzendari da Steven Soderbergh, berez ez tala BAPB, asira mentza etzala BAPB zuzendari komertzial honetako bat, asiran ez. Baina urte horreian asizan horien, eta da bakarra, beste bi, baina horrek oso hasi izan zian. Baina da bakarra urte berian bi pelikula ezberdinengatik zuzendari honenan Oskarrera izendatuta egondan Erin Brockovich eta Traffic pelikuloi bat bai. Eta nik lotuko dut... Beste pelikula bat. Ez que txoine uste dut, Miratu miez papeletan, ze uste dut... Papelak ekartzen duzu zupaiala. Eat, Pray, Loveko aktoria da Julia Roberts. Eta zein da pelikularen zuzendarixa? Eat, Pray, Love. Ryan Murphy. ¿Zuzendarixa da? Bai. Etxeten larri guztau pelikula hori. Ez que era pedantia, esan beharra dago. Ez que gainera... Oso ondo dau, eta bere papela oso. Baina da liburu... Ez da ondo, bere ez da ondo. Pelikula txapuza bat, eta ya está. Baina nik uste gaixa bebai, oza da... Ez que gainera gaixa oso txarto enfokauta dago. Ze bukaeran emuten dagoena da, bai, askatasuna, baina gizon baten onduan, bestela ez nahu ondo, venga, ala. Dako txok irten suerte, problema da, eta pelikula asko, guztaikin jaten pelikula asko, enez akorrekin zela bukaketan dian. Bueno, babetu. Zure arazoa bakitu zen den, Julia Roberts agertzen bada automatikoki hona dela. Berdin jatzu zer da. Ez, gizurra eta galanta. Novia la fuga da, truño bat. La pareja del año da, es que esto balixu ipurri xagarbeite. Eta nik aurrekoan komentan otzun pelikula hori zela zan, izan jokekin itxen zebana, zan ebala zala supertxarra. Ai... Izan jokekin? Bai, oindala gutxi estrenu, zala oindala bi urte do. Ez, dejar el mundo atrás, oso nada. Supertxarra, horriblia. Bueno, nik ekarri Ryan Murphy, Ryan Murphy serie bat, baina loturi etxeko Ryan Murphy bai izan Glee. Bai, don't stop. Es que, bueno, girls and gays. Guga girls. Girl and gays. Eta, segaitik arri Ryan Murphy, aurten estrenadu serie bat, Disney Plusen. Plus, esango desa. Arraro que beti Disney Plus. Disney Plus. Nik arri Ryan Murphy serie berrixa, dala. Ryan Murphy. Dala, Love Story. Osa, benetan, balia, Bai. Zuek berbaitzen duzuen nik interpretatzen dut, ez. Bueno, kosta esaten nik gaur nire gauzak espolitia. Bueno, John Kennedy Jr.en eta Caroline Besseten historia kontatzen da hemen. John Kennedy. John Kennedy, bueno, es que... Guk hori erribizan. Karo, es que zuen dako, behatzi kapituloko serie bada. Es que John estrella zaian bera biatzen avionetan, bueno. Karo, es que hemen se kontatzen da historia Caroline Bessetekin eukitzen da den historia, eta azkeneko kapituloa da, Tximpun. Abiko istripu hori eukitzen da denia. Está de viaje, totalmente. Orduan, asko gustau jatze serie hau, 80 markadako estetika dauka, bai musika, bai tipia jazten da superrondo. Daryl Hannari etxako larri gustau. Zeini? Daryl Hannari. Daryl Hannah. Ez dakizin dan. 1, 2, 3 Splash? 1, 2, 3 Splashekoa, John Kennedyn bikotia sana aktriza Hollywoodeko. Tipia, bai, normal. Es que, claro... Hau da Guppy Goldberg. Es que... Hau zensura oingo dago, bai? Bai. Es que gisa da, ez naizela geratzen izenekin. Baina normala da ez gustau izan, seria. Es que lagatzen da, bai, oso bai. Eta de arrastrada, total. Bai, oso baizki. Bueno, kontatzen dabe euren histori xau, batez be mediatikoki zelakoa izan zan, porque, claro, entera usanean prensa, ono bixa batera zebiztela ze tipo hau. Ez, estatu batuetan, momentu horretan izan... Beti esan dago, ez dako ja monarkiarik, baina dako ja Kennedy-tarrak. Hombre, mira Kennedy-tarrak...
Bueno, aparte, los Borgia, serie hau, ez jakuela gustau ezebe honen loibiai, se les hazu JJ Kennedy, da. JJ Kennedy. JJ Kennedy. John Kennedy. Bueno, bere loibia jako gustau ese seria, ze uste dau lagatzen da bela Kennedy familia oso gaizki, ze claro, nek izan da instituzio bat, nola ez? Lako jontxo bertan, ez dakit bere osaba o ez tarteko dan dala estatu batuetako osasun ministrua esaten dauenak. Sekretaixua. Bueno, egia da Kennedy familia nabe bai dala ausnartzekoa, Ze gertau jakue danetik. Bueno, gertau jakue danetik eta egondia danian, esan gurot, boterian inguruan, beti, eta gauza geixegian jolastu daue, Bueno, Kennedy Ana de Armas en Marilyn, hori bai dela biopik txarra. Honen, oza, zela da, JJ Kennedy loibia hil dauntxe bertan bebai, 31 urtekin edo kantzerrakin, honen papela zeinek itzen dau, Meryl Streepen alabiak. Boomer. Da, Grace Goomer. Hori da. Grace, eske apunta ditxedo, zenek izen honedanak. Eta asko guztau gat, seria, eta baitxa guztau gat. Ryan Murphyk, lehen esan duten moduan, dauka bere unibersoa bestela sortuta, ez? American Horror Story, ondela 1000 urte sortutako seria. Versace da beria. Claro, eske hor dauka American Crime Story, American Horror Story, eta ontsen uste dut sortuko era American Love Story, ontsen bakarrik lehenko denboralditxe estreno da bela, baina esaten da urrengoan, Eta gero dako baita, feud serie, oza, feud antologia baita, ez que Ryan Murphy oso ona da, telesailak iten, eta oso txarra pelikulak iten. Bai, baina nik esan dut seriak... Eta telesail batzupe hortxortxe. Berak horren beste dauka kontatzeko, batzutan pelikulatan gelditzen dara dana oso irian, oso alako bi pentzela botateitunak, eta ez. Eta telesailek emote hotze, denbora gehiago eta aukera gehiago gauzak eta kontatzeko. Eta aktoriak eta klaro, nire ustez, nik uste horregaitzik izan dut, nire gehiago guztagatela, seriziak ikustia pelikula baino, ze kapituloko, kontatzen da asko sakon hau dana. Eta Ryan Murphy kontatzen da bena, bastante morbotik doia, esango neba, baina eske, bai, dala totalmente, igual horregaitzik gustatzen gat. Igual. Obsesio mediático, estatu batako obsesio mediatikoan inguruan, bai. Nekane, morbosa. Totalmente. Es que... Estatu batetako... Gero ingotzu diar batek zose proposaketan, eta zuk esango zu... Ezin duten berba. Inberba? Eta gomendatzen dut, a ber, ez da serie bat, hola, eta igual, nik ez nire zautzen bikotoren historixia, baina zela zautuet, laro eta meretzi garren, oza, miatzen laro eta meretzi garren urtean hil zien, abiko estripu honetan. Hola, eta orduan, ni laro eta malagon jaio banitzen, 5 urten euskan, imaginau. Zu universidadian ja. Serie honegaitxik entera unaiz historixa, baina gero gonaiz behira, zeske gainera tipa honen estilua jazteko orduan, eta bueno, dago kapitulo bat, seguramente igual jakengo zezuek, epoka horretan bizir izan duten. Zube bai. Zenik joanan 2 urte edo. Edo ez, bronka batuk izan aparkian, igual no suena. Bronka aparkian hola, así a priori. Bueno, bixak oso, me imagino, bixak oso mediatikoak zen, eskiak Caroline Bessette Calvin Kleinen itxen zeban lan, eta Calvin Kleinen oso lagun hona zan. Eta parkean ekutzen da, kriston mobidea horren artean diskutitzen, joten, eta karo, hor prensa zeuan alatak eta tal, eta gero egonaiz ikusten ni benetako irudixak konparatzeko zireakin, eta darina tal cual. Bale, oso ondo, baina komentau du biopikak. Bueno, oin erantzungo gure galderia. Bai, ze zuzendarik, zuk Almodóvar zeatik, Almodóvarri mundiotza zu karnazapur bat. Baitu bakarrik da, nire bizitzia kontatzeakin daikua, itxen dago gidoi bat, que te cagas. Oso Almodóvariana zaela. Uste dozu Almodóvarren pelikula danak bere bizitzan biopik minimo batzuk diala? Danak igual ez, baina azken, bueno, bai. Bai, bitu, bai. Zabina, danak ez, baina bai. Nik ez dut ikusak ez amarga Navidad, bueno, komento bideozu, ez da? Bai, es que totalmente... Adibidez, Dolor y Gloria bai da oso. Bera, atzentzun hemen gaina esaten, Dolor y Glorian pasain xakona dala, bere etxean replikia dala zeta. Orduan, bera urten zela, etxetik gozaldu, etxetik urteten da, faten da zetera, eta ui, etxean hau berrezbe. Bueno, ikusten badoso amarga Navidad, ez da git komentako dute, no? Oin ja... Biopika bukatuko, ze zuzendari eta ze genero. Bai, ze... A ber, nik uste dut, ni naizela pertsona, pixkat, nik uste divertidia naizela. Ez? Igual errezagoa da guk izatia zein ikusten duen, ez? Orduan, eta pixka dramatika bai, ni ez daiz dramatika, baina bai gertatzen jatela gauzak, bueno, eta ni gertatzen jau gauzak, baina bueno,
Nik manifesta gutxen dut niri gertatzeko, uste dut. Orduan, nik uste... Joder, gauza hobiak manifesta. Ja, badakit. Orduan, Almodóvarrek uste hartuko zebala, ez Almodóvarren oingo pelikula, baina bai lehengo pelikuletako... punto... Nekalde al borde de un ataque de nervios. Imagina. Es que izango zan, es que totalmente hori. Oitxe nebe pentsaiken, eta... Eta zen izango zan, nire personajea. Señor, Pepi, Luzi, Bom. Ez, baina esaten kansen aurten, hiru zuzendari, hiru pelikula espainol doiaz. Almodóvar, Los Javis eta Sorogoyen. Los Javis, ni naiz Los Javis. Ezago, zuzendari xasinek zuzentuko den, bakoitzan biopika. Ba, hiru horrein arte, nik ustotola banatuko. Bai, Bai. Bera Almodóvar, eta Los Javis. Bai. Zeatik? Asko postu naiz, horrekin, Zeba? Ba, Los Javis, uste dut La Bola Negra oso ondo gongo dala, seguramente. Ez daukagu. Uste dut, esan dut, oso ondo gongo dala, ikusitza. Nik uste Roike gauza honak ingo. Bai, baina, segertatzen hor. Roi, pasauxeko la putadia, aurreko. Claro, es que nik ikusi, eta trailera ikusi eta asko gustau jat, baina es que, claro, sentimental balio dago aurten egon dana, bueno, aurrek urtean. Aurrek urtean egon ez. Irabazi. Claro. Ez da egon. Se batzutan ni pena ni gloria, ez, irabazi. Es que da prácticamente iguala. Ez da iguala, baina bai. Bueno, bai igualak ikutzen ditu. Fremok aurkeratu da borduan, bueno, egongo da zerbait berai atentzio mondutara. Bueno, zure biopika, zeinek zuzenduko ben? Koa mutzak buelta asko, eta ez daukatu zu argi zeinekin goza. O zeine gurako seke. Efectivamente. Ez que niri guztoko gaten, ze ni beti, eta guen intzaretik nahiko pelikuleru izenaz. Bai. Eta bakarrik nahonian, nik musika asko entzuten dut, nik bakarrik, Batuko zen da eskizofrenia, baina etako da... baina barrutu, oza... Bai, ni barrutu... Kampoko gailun laguntza, ez, gailu barek, nik entzuten musikia. Eta duen entzando, igual musikal bat ondo ongo zan. Nire bizitziai buruz. Eta orduan egonaz, bueltak emoten, baina uste duzu barroku izango zala, eta bat lumanen, igual gehiagi da, ez da gatu zoak, guzoko baten igual musikal bat izatea, baina beti nik musikal bat sortu gotelako, eta nik nire bizitzia askotan, gogoan daukat ikastolako autobusetik jetxi eta etxera bidian, nire bideoklipak iten ditula. Hombre, ni paita. Osa, ni musika entzuna, sori ba, osa, musika entzuna. Ez. Bera Beyoncé, pim, pirim, pim, pirim, pim. Zesan dau? Osa, bestia. Tipo Beyoncé. Joder. Tengo que impedir esta boda. Ez dakit, nik bai, eta zeinek... Argi. Zuek? Zeinek zer? Ze zuzendarik, zuzendu dauko zain ere bizitzia. Los Javisek. Eta ez da balizozati arroko ze Freddy. Los Javisek, bai. Ni gustot, los Javisek jankingo bila urria taraten zure bizitzatik. Totalmente. Kontabaldian, desinaldian kontabaldian. Es que totalmente, ni beba, justo, nao superados. Bai, los Javis. Ba, nik ez dakit. Neria izango zan uste oso pelikula kontemplatiboa. Bai. Ola paisaje askokin. Zuria izango zen, bai. Eta utzune ola begira egoteko denpora askokin, eta hola. El espíritu de la colmena. Igual se... Amar mituako sekuentziak, eta plano sekuentziak dana. Eta hori izango zen. Bere pelikula hori. Pillan de Mendoza, Izango zen perfecteiz bat, baina txominean. Greta Gerwig, baina ez barbikua, evidentemente, ez barbikua, Lady Berdekoa. Lady Berdeko Greta Gerwig. Uste do? Ba, nik bin benderzek... Nik bin benderzek uste bere... Ni be bai. Bai, totalmente. Zer ikusuten ni bin Perfect Days. Ba, baina esan dut, baina zure bizitzak... Bada dira kontemplativa. Bai, baina, Txomin, zure bizitzak emoten dau. Broken Flowers da Wim Wendersen abaita? Jessica Lanchekin da, ustot hori dago tela bakarrik ikusita. Baina, zure bizitzak bai emoten dau, kamaria fijo utzi eta gertatzen dian gauzak hor gertatzia. Bai, ez da zebe gertatzen. Barkatu. Boom. En fin, love story. Edo Jaime Rosales bat, edo zuri dogma movimendua te toca bien, Benetan, no fastidies, Es nahi emon Greta Gerwig eta Lady Bird. Es que... Bueno, baina itxiko de borduan biopik. Asko gustau jat gai hau, Asko gustau jat, esan beharra dago. Batzutan jatela gustatzen gaixak eta hemen... Gure biopika bia ondo ongo zan, Ze aktore gustoko jatzuen zuen papela itxea? Baina izango zan ez dakit txandokan, elakon bai zamiako zan. Izela da, Kan Yaman. Kan Yaman, hori. Claro, hombre, bueno, ya, puestos a elegir. Vale, hori izan. Hori galtzuzan duzun neri. Hori da. Nik zu... eta esan lotzun zein. Victoria Luengo, esan guztaz. Vicky Luengo, esan lotzun. Victoria!
Berak gainera esan da guztu nahi da dela Victoria esatia. Bai. Bueno, onja da Victoria. Oso posi garela bebai, da golako... Bi aldiz, doialako, bueno, doiakan zera, ba... Karego jaialdizan, lehengo aldiz, Espainiako emakumezo aktoretan lortzen dugu bi paper eukitzia, pelikula ezberdinak. Bai, Amarga Navidad eta La Bola Negra gaitxik. Bai. Ez. Banik? Amarga... La Bola Negra gatik, ez? Oi, bai, markatu, ez. Bera, ya da los jabizekin. Markatu, William. Horrekin uste pila bat Obregon bere gaztaruan, igual zure papelengo, bela? Ez. Baina badau eta gaina inau honekin... Zer santu estazun lehen, nire bizitzean inguruan, pues toma. Nik Blanca Suárez. Ez que Blanca Suárez eta zuk antzaukazue. Bai, nun. Ilian oin momentu ondan antzaukazue. Ja, baina guaren flekiak, baina... Eta bai, nik Blanca Suárez ikustot. Nik ez dakitze... Dice medio un poco así... Un poco zer. Personajillo esto, por favor. Belén, aquí no hay quien viva. Ba, hori nik esan osun. Ez, baina hori da pertsonaia, Susa pertsonaia. Hori ba. Etza alterio. A ver, zu zein izango. Baina en plan mondo, Zein izango nintzen. Ez que esto pentsau. Esto pentsau, bola... Camino Diego. ¿Qué parras? Ez la dau, Gorka Ochoa. Adibidez? Bai? Gorka Ochoa? Nere ustez ez. Gorka Ochoa dauka gag komiko bat, zuk ez dakatzura. Ez, Gorka Ochoa da brutala. Ez. Da, un funeral de muerte. Baina zu ez. Una, no sé, bueno, ez dakit. Berdin jau. Osea da, berdin da aktoriak eukitzia izakera hori edo, ez? Hori da. Askotan ikustot... Ze bota bidau? Hugh Grant? Bere tristuran bezala hori daukan melankolia puntu horrekin. Eta Julia Robertsekin jongo. Vale. Nik Hugh Grant ikuste dut. Osondo. Indou berba almodo berrena, eta nik esan eban aurreko podcastian seguramente karriko nebala bere pelikula berrixa, eta efectivamente, hola izan da, Amarga Navidad. Amarga Navidad, eta? Merezi dau? Nere ustez, bai, asko guztau jat pelikulia. Baina zer da geixau, Dolor y Gloria edo geixau Julieta, ez hemen Julieta. Dolor y Gloria. Bai, vale. Totalmente. Nik Julieta ez da ikusia da. Edo Dolor y Gloria, edo Madres Paralelas. Bai, oso... Eta hor, osea, esas muestras Madres Paralelas, enoia ikustera. Ez que ni Madres Paralelas jaten guztau. Nik ezin jot pelikula horrekin. Pentsaixa tain, bea bere derecho danian dau, kontagura dauna kontaikeko. Baina, pentsaixa tain manipuladoria pelikulia. Bai. Kontaiken dutzula dana era batera, bukaeran sartzeko beak gura dauena. Zena, joder, ba, hortako inbi pelikula. A ver, pelikula honekin izango segertau jaten. Ikusi nebala eta bukatu Ze pelikula? Amarga Navidadekin markatu. Vale. Ikusi nebala pelikulia eta bukatu zanen esan, ikusiko nan berriz pelikulia. Ze gauza asko, egitxa da, kontatzen da dela bi historixa, 2004ko, bueno... Spoiler handirik, Ez, kontatzen dau, bi historixa, bi zuzendari, bueno, zuzendari publizista baten historixa. Baraglia? Leonardo Baraglia, ez? Ez, hori da, hori da Barbara Leninen papela itxen da bena, Elsak. Eta bero, Barbara Lenin esan duzu? Barbara Lenin... Bai. Barbara Leninek itxen dau... Leniren. Ez Barbara Lenin. Venga, euskaltzen dia, segit. La Barbara. Lenin eta el de Leonardo Stalin. Bueno, itxen dau, Barbarak itxen dau, Elsan papela, 2004an dagoela, 2004garren urtean. Ez que ezin dut, ez que ezin da. Jarraitu, barkat. Barbarak itxen dau, Elsan papela, eta 2004garren urtean pasatzen da, eta zela da, Leonardo... Sparagliak itxen dau, oso ondo preparotako tartia, Eta izela ditzen da noltxe. Ez berdin josku. Raulen papela dala beste 2008garren urtean oinartxuta dago, eta itxeto beste zuzendareten papela. Bi historixa die, autofikzinua da, ez que zindu kontau asko, ze karo, ez da zo ikusi. Baina eskin elkartu tien historixak? Karo, eta historixak... Osea da, Babel, ez da zuen handin ikusi. Bueno. Eta oso ondo dago, ze... Bueno, da Babel. Oso ondo dago ze Almodovarak itxen dago ariketa bat oso ona dala bere personajeak bere kontrajarri. Ze Raúl honen figuria da Almodóvar. Eta itxuraz, eta gertatzakakon gauzak, eta bai sartzen die bere dramak, betiko traumak, bere amandolua, eskotan pelikula elaga bukatzen. Bai, galdera bat ikjan. Pelikula eskotan sartzen dena...
pelikula eskota sartzen dena, eta bukaeran Aitana Sánchez Gijonekin dauka olako movida bat, eta hor hori, personajea jartzen da zuzendarixan kontra, baina zuzendarixa ez pelikulako zuzendarixakin pelikulan, baina bai Almodóvarren kontra. Eta orduan oso harik eta politia pentsau jaten. A ber, eski kontaien duzun hori dana kontautat, eta hile rekusi zaurian, eski niri jintzat oso abia puntua behintzate, oso dolorri gloria. Bai. Eta historia hori nik usteot kontau da, oza, biluzketarik eta hori, eta bere defekto danak inok seinalo barik, beak kontatze hori, dolorri glorian nik usteot argita garbi iken dauela. Bai. Eta dolorri gloria bai dela biopik bat, eso nartu, osea, encubierto, o sea, es... Bai, eta men... Hori Almodóvarrak ez dut sekulo nartuko. Nartuko zu, bereak idazten honian, bere esperientzetatik elikatu jendala. A ver, Dolor y Gloria mesedez. Eta men bai. Personajiak identifika balduzu. Raulen papela, oza, bere ia iguala dauka, bere Alejandro iguala, bere, oza... Dana da, bereak esango zu, bere esperientzetatik, bueno, edaten da bien pertsonea diela, baina ez tala... Neri asko guztau jat, Dolor y Gloria asko guztau jaten, eta bai uste dut, biazebala beste nora bide bat hartzia, oza, jarraitzia Dolor y Glorian bidea. Faltan botatzen dut, jain dabela Dolor y Gloriatik beste bi pelikula, hau da irugarrena, esango zen, botatzen dut bere Almodóvar, lengo Almodóvar, tio. Bere grazia hori, personajiak zeuken naturaltasun hori. Asieria oso guionizauta dago dana, bueno, beti dago, baina oso guionizauta dago. Momentu baten Amaia urtetzen da Amaia kantantea kantatzera, Amaiak bere papela itzen dago, Amaiana, sartzen da, repente escena baten eta da kantatzen, eta dezaten hau dago, sartu da hemen como un calzador total. Nieves Álvarez, zitzen da? Nieves Álvarezek? Zinek? Nieves Álvarez agertzen da? Nieves Álvarez, ez dakit. Modelua. Nieves Álvarez. Ez que honek Judith Masko zindan. Ez dakit, itxuen dakit agertzen dan, Ez que... A ver, soy moda, o sea, itzen da. Bai, telebistako saio Lagunoko... Espainiako top model honeiako da, Judith Mascot, Nieves Álvarez. Agertzen da, Los Javis eta behar agertzen die, baina dalako bere etxian itzen da jai bat, bueno, bere etxian ez, etxe baten itzen da jai bat, eta agertzen delako, izango azan Los Javisen edo Almodóvarren lehengo horretako jai bat. Eta agertzen die personaje eta maia hor dago. Igual hor dago... Eta igual hor agertuko da. Nieves Álvarez, monjako nolako bombua, pentsatzenen papela ondixabiko zola. Ez. Dago ondo hasieran... Osa, ez da utipa bat 2 metrokoa guapa, goiatara beti faten dela haute couture jantzitza. Ez dago, behintzat ez dakau ez da bitxen. Ez. Berri sartzen da bere migrainen asuntuakin, buruko minak... Gomenda ikusiko bedo? Nere ustez, bai. Hasieran dago estena bat dala graziosua... Etxau izten berbaiken, Baina gero botaten jubea monologo batzuk. Parkatu, entxen jabukan. 5 horas con Mario. Baina ez que hasien... Hau zen baina ustez nebilen pentsaiken. A ver si la bota. Hasieran dago... Carmen matxikitzen dau mediko baten papela, se juten da Barbara... Bueno, Elsa juten da migraña batekin ospitxaleak kriston buruko mina aukala, eta zatotzaiker, eta soy directora, pues dicen de cine culto. Eta hori txenda betxiste bat, bai rekordatzen duzela Almodóvarren lehengo... Carmen Matxizela zan, la concejala kokainoma, zela Lengo papel horrek eta gidoi hortara. Gero ya ez, eta nik ustot oso ondo dago pelikulia, asko guztaugat, itxen daben ariketea gaitxik. Baina, botatzen du falta... Poco más de gracia. Almodóvarrak sekixen esan, Espainiako gizartia oso ondo ulertzen dabela, ulertzen zeban ustot. Eta nik ustot izlatzen zebala asko bere pelikuletan mamarratxada hori dana. Espainiako gizartiak, eta hori txiko ez da zuen, porque hola emongotzut zuri paso, porque Espainiako gizartian Almodóvar eta zure pelikulia ejarri dia aurrez aurre. Bai, izan da. Twitterren izan da. Baina ikusi, hor guztau jat... Eta Almodóvarren, bueno, takilla aldetik eta bestia peño pintxo bat hobeto funtzionau dau. Honeik esela da, la habitación con vistas es de al lado, eta horri peño, pintxo bat hobeto funtzionau dau, baina ez... A ver, argi zauen eta nik ustot gore epatuko jut pareba gauza, eta bat da ze elegantziakin Santiago Segurak esan zaren, bai, nik takillan eta Espainian kristo numero okitei jut, baina gero hemendik kanpora ezauketan dan zinia, zinemalde ondizitara joaten dana, sarixetan egoten dana, Almodóvar da eta ez ni. Eta hori gore ipatzekoa da. Bai, zeinen mugitzen dau dirua, baina Espainiako lako... Nik zeta eta kasu ondan, Torrente presidente. Zenbakitan jarrilla zenbagarna da? Sigarrena.
Segarra, 1998 lehenko inzan, Torrente, Bigoia sari, nere ustez, frankizia bada, padre más que 1.35, Torrente presidente, urrengo izango da, Torrente Artemis. Beruzka fanda, baina nik gauza bat, gora ipatu bihotzat, Santiago Segurai, eta da, lehengo Torrente zeon Espainiako gizartetiko zourrin eta zan karikaturia, eta oin, Torrente presidenten kontatzen dana, politika munduan ikusten dan panoramiakin, gero eta gertu hau dao, eta ez dakit hori. Gora ipatzekoa dan, edo egoeria zein dan konturatzeko zaplaztada bat. Egisa da, betiko karikatura, ilun eta naskagarri hortatik irtetzen ga, Torrente, polizia da, jako gauzako zondo fan, sistematik edo piramide hortatik kanpo gelditu da, eta orduan esan da, zer inbiaut nire bizitzia hobetzeko oso modu berekoi eta alper bat izan da. Ostras, sartuko naz politikan, politika guztia, orduan kasualidades, Nox alderdi xa hor dao, enekin ezubekin, Nox, eta hortaz baliatuko da, edo elkar baliatuko dia, ea Moncloara iristenan, edo ez jakiteko. Horrutzeko, testut espoilerrik egingo. Karo, azte zabehitzen, eta batzutan, egiten duzu, ez dakit barre, baina bai, atentzun emoteotzu, ze erakarpen daukan Santiago Segurak, bere reparto gigantesko horreitan, zegoten da, bera, laguntzaile pare bat, edo, bere inguruko iruzpalau aktore garrantzitsu hau, baina horretik aurrera dauz. Gabino Diego, aurretik be lanin jakua. Zaten aldi izan duzu hori. Ui, ama, txemat aldi izan duzu zure bizitzan. Biopikerako da, notak hartzeko. Carlos, zu baino geixau. Seguramente. Bani baino geixau, seguro. Carlos Latre, Carlos Areces, gero. Carlos Areces, es que... Momentuz Carlos Areces salva egin dut, nik. Mendik horre ez duzu apoko, bera bez. Beoiak entzeia. Bertino Osborne. Jordi Évole. Ai. Vito Quiles, bere burua bere papeleiken, eta Nikola Txiki. Eta horregon den polemiketako da, Vito Quilesekin, ze Vito Quiles agerketan da, desgaizdiasuna dakon politikari bat elkarrizketaketan, okerrezpan nago, eta politikari horrek, hau da, etxenikek esan dago, Vito Quiles baita niez? Bai. Ez? Esan guro... Baina, onartuko zauen? Zezke, zuko onartuko zinun? Que pereza, Ese ben onartuko, Vito Quilesei, ez que ni... Txitita bukatzeko, eta gero lortu dautenik ez dakizelan, Alec Baldwin agertu izan dela, baina Hollywoodetik bota dauen Kevin Spacey be, repartoan barruan dau. Horre... Arrarua da. Ez que nik ez dakit. Grazia bestos diken, porque azkenian, eta ikusi barik, eta igual asko nahazketa naiz, eta hori. Baina guztot olako gauzakin, olako keinuekin, emoten xaboela plaza publikoa, eta emoten xaboela hitza, eta normalizaiken dauela, gauza batzuk neretako pertsonalki ez liazkenak. Torrente presidente zuko lertuko zuk esan biotena, zuk ez? Ados nago zurekin txomin. Eskerrik asko. Torrente presidente da, eta berri ezagutut, zuko lertuko zuk ez, da, gangozuen txistak, arebalon txiste kutro horretiako bat. Ba niri igual, umetan, igual, baina gaur egun, ez. Ulertu dut. Bai? Bueno, gara etxun. Bas no con esperantzaik. No, pues no. Da, Zein Gupi Goldberg? Da, arebalon txiste txar bat. Banerilla, arebalon txiste txar batek, ez toztik. Bueno, gero gainera fatxosfera, hori fatxosfera guztie gustau balden bajako pelikula hau, bebaiz, ose gaitxira. A ver. Badau fatxosferan barruan Truffaut tik gore ikusten badauz eskerrien, eskerra bertzalian, eta zakinungo eskerrian. Baina gauzia ez da, eserrik ikusten dozun, gauzia da, ez zuk esan duzun, behitu, ez gara gaizkiaketan. Ez que hori zan da, eta hori zan da. Hombre, baiet, eta influencer guztiak dienak fatxak, jundi eta tenéis que grabar esto, porque no sé qué. Baina hor kampainak dauz. Baina, eta nik hemen, eta hori asko kritikau dut. Euskarazko pelikula bat irtetzea, eta automatikoki 8, 10 edo 20 pertsona ez dut izango izenik, irtetzei ezatea fanbio ikustera. Bueno, niretako nere motibo bat, eta eusto zilegi dara, eta kontrako baita, Ez da nola euskara zeinan ikusin biot, edo nola ez dakidan ni ikusin dut, kalidadien arabera. Kasu hontan, da
A priori, desde luego, barkatuko ez baina Torrente presidente kalidade aldetik... Ez dauka. Orduan kalidade bila betzoia. Ez. Nik euskaraz baldin badia, euskaraz dielako bakarri jungo nahi zukustera. Eta gero gustako xate edo ez, eta esango, etxa gustau. Ni ez dukate. Ez que gainera grazit jendoz, ze badau jendiak esango dela, ez que Espainiako cinema que pereza, fango de kustera edo fan de kustera Torrente presidente, eta pentsatzen dago Espainian itendan zinea dela Torrente presidente. Claro, espero dut ez. Baina, gente asko zinera fango da aurten bakarrik Torrente presidente ikustera. Ez aurten, eta igual azkenengo sortzi urtetan. Bueno, hortara noia. Eta, claro, zuretako Espainiako zinemia izeten bada, Santiago Seguran Faktorixa, numerotan zoragarrixa dala, Leo Harlemen tontokixak, eta gero... Telecinco zineman produzio danak. Diala komedia bat abestean. Zango neban aldatzen dagoela hori, eta gaztiak benetan lehen zeuan Espainiako zineakiko zeuan ikuspuntua eta hori dagoen aldezberrina dela. Eta gaztiak... Nik esango zu gauza, nik justo kontrara da bilela pasekien. Espainiako zinema bihurtu dela Almodóvar eta Torrente, eta jenteak esan dela, ez Torrente, bai, hori bai, Almodóvar ez, porque gaina jenteak ez du ikusten, oso sektarixua da, oso ez zer, eta parte bateko jokan jarraiketan dago izaten bastante tatxaua, eta beste parte bat, Nere ustez gaztietan benetan abel esaten. Nik uste dut... Sartzen aiz horbe bonborretan, baina 20-30 urte, nere ustez dagoela, eta urte adibidez, Los Domingosekin, Los Domingosekin, honena, Carla Simonen pelikulia, zela zen? Romeria. Zubetzaiela kordaiken. Jo, a ber, baina txomin, buru daukatela ja trillauta. Baina jendia jundala zirat, jendia jundala zinera ikustera. Boina torni, esperantza pikin batekin eta alegria pikin batekin, inbeste drama eta gero. Batetik, komenteik eguran eben, Espainiar Sinema komentau dula, pelikula txiki bat, Laponia, ez da inok ikusi, nik uste dut. Maxi Iglesiasek ikusi dau. Maxi Iglesiasek. Igual Aitana Sánchez Gijonekin batera. Bueno, gauzia da. Ez neba nahi lehen komentadot eta esan dut, ez dut komentatu. Bueno, baina baina gabitzen horren inguruan, nik nire komentatu. Bergaran emon bia da pelikula hori. Usteren Bergaran Maxi Iglesias egola, Maxi Iglesias donostian dago, uste dut, zer dago grabatzen noen hemen inguruan. Bai, uste bai. Bueno, itxi jarraiketan. Arkatu. Laponia, da, pelikula honiteko bat oso personaje gutxi jan oinarritzen dana eta un dio salvaje edo el test buen beste bate baita Espainiarra, hori dia lau personaje, eta euren arteko dinamika, eta euren, pelikuloi bada, ez, baina guzturek. Bi aiztadia, ez? Bai, eta gainera horrek ni sorprendiu nino, ez, pilinka doia iztoixa garatzen. Hori batetik Laponia aukera balimako ikusi, eta gero, bai ikusi bidozuna, bai edo bai, da... Vale, ez da bila komento beharra. Komento bidot. Komento Hau da, Adi Caballo Troya. Ilot nekaneo apingo. Osa, nekane doia huiten 8 kapitulo. Behin ingotela. Nik ez dut segulain. Osea, hoxe. Proyecto Salvación. Izuk ikusi dozu. Christopher Nolan. Batzuk, gillegik epatu be, emoten dago Interestelar. Bueno, meses, favores. Nik ikusi biote, Inundik inora ez da du. Kuadriako batek esatzen juteko ikustera. Da oso pelikula, da blockbuster honetxako bat. Zetxo minera no me fio en un pelo. Ez, nekane, dau oso ondo. Eta kuadriako batek esatzen, negarri zabala. Bueno, zein jakontua, bapatian, astronauta bat, esnatzen dala, espaziuntzi baten, beak ez daki astronautea dela, ez daki izatea duen espaziuntzi horretan, eta apurka, flashbacken bidez, eta badoia gogoratzen, eta gogoia jakiten zeinan iztoixea, hori bai, mundua desagertzera munduan arazua dago euskixakin, eta hori dalata, aukeratzen daue momentu konkretu baten, aukeratzen daue, tripulazio baten parte izateko, hori konpontzen saiatzeko. Horin jozune laburpen hortan, zertan, asko esan, Interestelar. Baina ez, ez da hortan oinarritzen, eta ez doia hainbeste filosofiatik, eta ez da hainbeste nik ari bat ikuketan boliburutegi honetan bestien ez da gizerpa zaiken da. Ze bihurketan da azkenian? Bi lagunen arteko iztoixa bat. Eta zein ja beste laguna? Rocky. Eta zein ja Rocky? Arri bat. Fan zinera ikustera, porque da azkenengo urtitako personaje entrañablien. Eta euren arteko harremana da, oso... Baby Yoda baino gehiago, Baina askoatik. Osa, da oso entrañablia da. Nik, ikusteko guaukat. Bi, zelana, hemen ditako da, Christopher Miller da Phil Lord, eta euren filmografia
atentos, Lluvia de albóndigas, la Lego película, eta Infiltrados en clase, bere euren pelikula. Infiltrados en clase? Bai, bat eta bi. Zer biztu usto zala, Infiltrados en la universidad. Baina, eta Lluvia de albóndigas dauz bi, bebaita. Honek bat zuzentu da bintzat. Eta da boinarrituta... Eta fuira gero flipik edo lauzauena? Flipinea botzakin? Nik horrek ez dute ikusten. Eta dau oinarrituta liburu baten, baita espazion pasekin dan, oza, dau oinarrituta idazle baten, liburu baten, eta idazle hori da Andrew Weir, eta bere novela bat da beste bat, The Martian, Ridley Scottena, Matt Damonekin. Plantamento oso diferentia da honetan, baina oso ondo da. Ryan Gosling oso ondo da pelikula honetan, eta dau momentuak dago badanetik. Nere ustez, blockbusterren artean aurten, oso gomendagarrixa dana. Ta gainera da, pelikula ikusiko original bat. Ikusiko batekin, Ryan Gosling? Zer? Ikusiko izendapenen batekin, Euskar? Ez dut uste, goizei da. Goizei da eta ez da pekadores bat. Ez que horrekin daukat betiko... Askotan, estrenatzen dianian pelikulak, oso goiz, gero boskatu bionian zerbaiterako, inbiozu lan bat. Oidana biruko goratzen da zaten, ostras, zer? Ez duen gauza bat azte honetan. Jokua. Bat, bi, eta hiru, ze egoten da bergaran azte azken iluntzetan? Zinema! Bapan ikustera. Ale, agur. Agur maitiz. Agur.